Hitzak esan egiten dira. Kea gehi hotza dira ideograma txinatarraren arabera. Haizearen arabera dabiltza, harik eta halako batean norbaitek jaso eta sistema batean kokatu arte. Hiztegiletan, gramatiketan. Modu horretan hizkuntza batek aurrera egiten du. Gero eta lanabes hobea bihurtzen da. Eta ez den laguntzen dio gizarteari irakurketa eta idazketa konplexu eta oparoak bideratu ala. Euskarazko lehen hitz-zerrenda, hitz bakoitzaren esanaia argitzen duna, lehen hiztegia, beraz. 12. mendekoa da. Done jakue bidea egiten ari zen Eimerik Piko erromes frantziarrak Nafarroan jaso. Mendea joan eta mendea etorri, beste hiztegi eta gramatikak sortu ziren, eta denak etxe honek hartu zituen. Etxe honetan daude denak, euskaltzaindian. Iraganaren eta etorkizunaren arteko talka etengabean bizi da euskara. Bizi gara guztio, hemen eta orain. Euskaltzaindia sortu baino askozaz lehenago, begi aurrian duzuen gure gidari bikotea, euskararen bidean zen jadanik. Eimerik Piko fraide erromesak esan zuen 12. mendean. Sí que hilos loki audires, canun latrantium memorares. Hizketan entzungo bazenitu, zaunkari diren txakurrekin gogoratuko zinateke. Barbara enim lingua, penitus aventur. Hizkuntza erabat basatia baitute. Bertze jendek uste zuten ezin iskriba zaiteien. Orai dute porogatu, enganatu zirela. Baldin egin baliz euskaraz hainbat liburu,
nola egin baita latinez, frantsesez edo bertze erdaraz eta hizkuntzaz, bezain aberats eta konplitu izanen zen euskara ere. Eta baldin hala ez bada, euskaldunek berek dute falta eta ez euskarak. Irko zerboa, ezinezko animalia omen. Akerraren eta basauntzaren arteko gurutzaketa. Irko zerboak zer adierazi nahi du? Ameskeria. Kimera. Itxaropen ustelak egitea. Euskara eta artea gurutzatzea beste askok ere ameskeria. Kimera. Ezinezko ikusten zuten moduan. Larramendiren hitzak dira 18. mendean. Orain arte, euskara arautzea ezinezkotzat jotzen zuten ez bakarrik ez jakinek, baita jakintzuek ere. Ez bakarrik arrotzek, baita bertakoek ere. Eta egun ere, badira 11 sinisgor, zintzuen ustez artea eta euskara ustarrezinak baitira. Irko zerboaren baitan diren osagaiak baino ustarrezinago. Horregaitik, euskararen lehen gramatika Larramendik idatzi, eta ara, nola deitu zuen? Ezinezko garaitua. Gramatikaren hitzaurrean dio Manuel Larramendik. Batzuek nahi lukete, gorroto duten hori, ezinezko izatea. Beste batzuek ezinezko deitzen diote, ahalegin ikaste eta lana eskatzen duenari. Larramendiren bigarren liburu ezinbestekoa, idatzi zuen hiztegia da. Hiztegi hirueleduna, gazteleraz, euskaraz eta latinez, 1755 urtean argitaratua. Hiztegi hirueleduna idazteko, Larramendik gaztelaniaren hiztegirik onena eta hundiena hartu zuen eredu. Orduan irten berria zen Espainiako Akademiaren Diccionario de Autoridades izenekoa. Hau da, gaur egun Standard Creating deitzen zaion estiloko hiztegia sortu zuen euskararentzat. Alegia, euskara estandar bat sortzeko asmoz egindako hiztegia da. Orain, edozein zientzia eta ikasketatan erabilia izateko aukeran dago euskara. Manuel Larramendi etxita baitzegoen uste zuelako euskara amaizkuntzaren hitzak ahaztu zioazela hiztunen axolagabekeriagatik. Euskarazko hitzen altxorra ageri zitzaion euskalkietan sakabanatuta. Eta horregaitik, albezain batitz eta esapide bildu zituen ziren euskalkikoak zirela. Antzina, euskaldun guztienak izan zirelakoan. Eta etorkizunean berriro ere guztienak izan zitezen.
Hiztegiko hitz batzuetan, ederki ikusten da Larramendik hiru euskalki nagusietako formak batu zituela. Gipuzkera, Bizkaiera eta Nafar lapurterazkoak hurren ez hurren. Klabo, hiltzea, ultzea, hitzea. En ningún lugar, inon ere, inon bere, nion ere. Ez a saber, conviene a saber, esan nahi dut, esan gura dut, erran nahi dut. Larramendik, elkarrekin biltzen ditu euskalki guztietako hitzak, erdaratik hartutako hitzak, eta baita hitz berriak ere. Hitz berriak. Hizkuntza jasoetan, arteak eta zientziak garatuala sartzen edo sortzen diren hitzak. Larramendik, garbi zeukan euskarak edozein hizkuntzak bezala, bazituela bi aukera. Halako hitzak behar izan ez gero. Bat, erdaretatik hartzea. Bi, euskararen erroetatik sortzea. Ez ingelesek bezain beste, zeren hori baita norbere hizkuntza ezer gutxi estimatzea eta berezkoitzak ahazteko bidea zabaltzea. Ez da frantsesek bezain gutxi, zeren hori baita adimena lotuta edukitzea. Euskararen arrazionaltasuna erakutsi nahi izan zuen Larramendik. Horregaitik, bere hiztegietan badira Larramendik berak modu arrazional batean asmatutako hitzak. Hizkuntza hain harmoniatsu eta edarra izanik, eta aukera dugularik, aberastu nahi dut. Ez hitz arrotzez, bere hitzez baizik. Eta egin beharko dudan lanaren handiak, nau atzeratuko. Astrologia. Izar jakindea. Primor, Erederra. tabako desnifar. Sudurra hutsa. Vinagre, Arlatz. Ardo. Geinatz. sin categoremático. Berestizkidea. Hala ere, Larramendik asmatutako hitz guztiei beti etzaie jatorria oso modu garbian antzematen. Esate baterako, Larramendik berak asmatutako hitzik arrakastatsuenari. Oso inportantzia handiko hitza. Jakin nahi alduzue zein den Larramendik asmatutako hitz garrantzitsu hori? Adi orduan, Mirian Urkia euskaltzainak esango digunari. Garrantzi. Kuriosoa da hitz honen historia. Larramendiren hiztegian ageri da estreinakoz, baina erabili inportantzia erabiltzen da. Hiztegitik kanpo testuetan dokumentatua 20. mendean ageri da lehen aldiz Euskal Esnale aldizkarian 1913an. Hortik aurrera erabat nagusitu eta lekua hartzen du, inportantzia ia baztertuz. Inportantziaren agerraldi eskasak batez ere bertsolarienak dira, Uztapide, Salvador. Mila 1978ko batasunerako hiztegiak ez zuen garrantzi jaso, baina hiztegi batura 20. mendeko korpusetik iritsi zen. Korpus linguistikoa. Zea da, hizkuntzaren erabilera erakusten duten adibideen datu basea. Korpusean bertan dokumentatuta, 1365 agerraldi ditu garrantzik versus 67 inportantziak. Euskaltzaindiak 1984an onartu zuen hitza, baina arau gisa 2000. urtean argitaratu zen.
kosta zen gero. Ordutik, garrantzik inportantzia ia erabat baztertu du euskara batu landuan. 21. mendeko erabileraren korpusak erakusten duen moduan, garrantzi hitzaren 17.159 agerraldi daude, eta aldiz inportantziarenak 197. Larramendik 18. mendean hiztegiratu zuen hitz hau, 21. mendean argitaratu zuen Euskaltzaindiak. Ibilbide luzea behar izan du Arau izatera iristeko. Azken erabakia mai honetan hartzen da. Airean harrapatutako hitzak izango ote du toki jakinik etxe honetan. Euskaltzainen bilerak erabakiko. Niri etzeko umiek amuma esate hostie. Nola? Amuma? Bai, amuma. Amuma naz ni. Etxeko umiek amama esate jebeneri. Bai, amama. Amatxi naiz ni. Ene etxeko aurtipiek, eni amatxi deitzen dute. Nere etxeko umiak amona deitzen die. Bai, amona.
Euskararen herrizkeren atlasak Bizkaian amama eta amoma jasotzen ditu nagusiki. Gipuzkoan amona, amama eta amandre. Lapurdin eta Nafarroa beherean amatxi eta amaini zuberoan. Nafarroan denetik dago. Amona, amatxi, amandre, amina, amutxi. Guztiak dira erabiliak eta euskaltzaindiaren hiztegian ez dago bakarra jaso beharrik. Horregatik guztiek dute lekua hiztegian. Amona, amama, amandre eta amatxi inungo erabilera markari gabe edadura zabalekoak direlako. Eta euskalki markarekin ageri dira amaini, amaso eta amina erabilera askoz ere mugatuagokoak direlako. Baina horrek ez du esan nahi hiztegian lekurik izan behar ez dutenik. Amona, amama, Amatxi. Amuma. Badakit halaber ezin eda naitekeiela euskarako mintzatze molde guztietara. Zeren anitz moldez eta diferentekin mintzatzen baitira Euskal Herrian. Nafarroa garaian, Nafarroa beherean, Zuberoan, Lapurdin, Bizkaian, Gipuzkoan, Alaba herrian eta bertze anitz lekutan. Batak erraiten du behatzea eta bertzeak so egitea. Batak aserretzea eta bertzeak samurtzea. Batak hilkitzea, bertzeak jalgitea. Batak atea, bertzeak borta. Batak irakurtzea, bertzeak lehitzea. Batak liskartzea, bertzeak ahakartzea. Batak auzoa, bertzeak barridea. Batak erraitea, bertzeak esatea. Batak aitonen semea, bertzeak zalduna. Ez dituzte euskaldun guztiek legeak eta asturak bat, eta ez euskarazko mintzatzea ere, zeren erresumak baitituzte diferent. Mila 1978 urtea Arantzazun. Euskaltzaindiak proposaturiko euskara eredu batua Arantzazuko batzarrean abiatu zen. Bultzatzaile nagusiak Koldo Mitxelena, Txillardegi eta Luis Villasante izan ziren. Lau urte lehenago, hainbat idazle eta irakasle bilduak ziren Baionan, eta esan liteke bertan hartu zirela euskara batuaren aldeko lehen erabaki zehatz eta adostuak. Baionan izan zen Gabriel Aresti bilbotar poeta paregabea. Arestik zerabilen euskara, batuaren eredu propiotzat jo daiteke poesia gintzan. Nola? Txillardegirena orduko eleberrigintzan. Gainera Arestik itzal handia zuen Mitxelenarengan. Eta dirudienez, Arestirena izan zen proposamena Baionakotik eta 4 urtera Arantzazun biltzar zinez erabakigarria antolatzeko. Lehenago ere, euskara batzeko kezka handia bazebilen euskaltzainen artean.
Euskaltzaindiako lehenengo lehendakaria. Lehen euskaltzainburua, Resurrekzion Maria Azkue izan zen 1919. Honela mintzo da Azkue duela ia mende bat euskararen batasun beharraz. Nondik datorki euskerari duen zeltasuna? Hizkeren artean ikas gogorrena delako? Ez, badira gogorragoak. Nere ustez, banatua izatea du euskerak bere antzuta ahultasunaren iturri ugariena. Euskera zaharrak birgaztetuko bada, nahitazkoa du banatasunetik batasunera etortzea. Nola? Bizkaian, Gipuzkoan eta Nafarroan izan ditugun batzar agirietan herriari bere eritzia, aburua eskatu diogu. Orain arte batu ditugunak bi bide hauetara jotzen dute. Evolution eta revolution. Evolution, bakoitzak bere euskalkiari bizia emanez. Revolution, euskalki bakar bat literariotzat hartuz. Azkuek, 1935ean, Gipuzkera osotua izeneko liburua idatzi zuen, Euskara Baturako bere proposamena. Nortasun handiko euskaltzaleak, orduan, txillardegi bera, sutsu zioen donostiarrak. Euskaldunak galdu bagera, geure anarkiarengatik galdu gera batipat. Geure burua defenditzeko ere, ezpaikera bat. Beraz, geure batasunetik hasi behar. Eta batasun hau, gaurdanek inguratzen saiatu behar dugu. Ahalik eta askarren etor dedin. Ni etorri nintzen Bilbora, Eibartik, nahiz eta ni Gernikarra izan, 65ean, 1965ean. Justo hemen gauden lekutik distantzia laburrera, ingeniaritza eskolara, ingeniaritza ikastera. Bai, besterik etzeuen, zientziak horik Euskal Herrian garai hartan. Eta oso posikoa nintzen. Eta ja ordurako, nia esango genduke alfabetatze bidean ninduan. Ignorante ginen, dudarik gabe, eta Bilbon geundela ingeniaritza eskolan, konturatu ginen, Bilbon zeuden estadu osoko ikasleak. Estadu osoan 3 ingeniaritza eskola zeuden bakarrik. Barcelona, Madrid eta Bilbo, garai hartan. Beraz, garrantzitsu esan eta ona etortzen ziren leku guztietakoa. Baina etortzen ziren baita euskalduna. Erabaki gendun, lehenengo mailako taldean geunden euskaldun batzuk, 7-8, gehien bat 10 bat izango ginen, euskalduna ginenak, esan nahi dut euskeraz genekienak, alkarrekin euskaraz hitz egingo gendula. Eta, klaro, batzu ziren Giputzak, bazeuden Nafarrak, eta beste batzu Bizkaitarrak. Eta konturatzen nintzen ze zailtasun geunkan komunikatzeko. Jose Ramon Etxebarria Gernikarra, ez da linguista, fisikan doktorea baizik. Ez da linguista ikasketez. Hala ere Jose Ramon fisikariak zenbat ekarri dion Euskara Batuari. Ekarpen mugagabea. Ekarpen kuantifikagaitza. Zein izan gure planteamentua? Oreka. Oreka hitza bide batez guk asmatua da, zentzun teknikoan. Hitz hori, askoek berak ere bazekarren, baina askoek zekarren hori
itxasaldeko hitz modura, eta esan nahi zuen beraz, txalupa bat orekan zeuela, eman dezagun txipiroiak hartzen dagoela, tantxek ling dagoela, orekan dago. Oreka posizioaren inguruan mugitzen ari da. Beraz, guk hori egokitu gendun oreka ekilibrio egiteko. Horrek ez dugu esan nahi gu ekilibrio hitzaren kontra geundena, ze hori latinetik dator. Orden, gure joko guztia izen da oreka joko bat. Euskararen batasunak ekarri daukun onuretarik bat mende erdi honetan, mugaren bi aldetan gauzen erraiteko modu berdina dugula. Eta horren bidez, heltzen gira bata bestearen informazioaren bihotzetarat. Itxaro Borda, idazlea. Oragarre herrian sortua, Amikuze eskualdean. Behan den Nafarroan, Aturri baitik oso hurbil. Lurralde ezberdinak bat girelako sentsazio hori, sentsazio imaterial hori, herri berdineko kide sendiarazten gaituela, hizkuntzak. Eta hori ere gauza handia da gure garaiotan. Estandarizazioak normalizazioan lagundu du. Komunikabideak, testuak, literatura, irakaskuntza orokorrean bai helduena bai aurrena, zientzia arloan edo beste arlo batzuetan justizia arloan edo gero aurrera pausoak eman dira, administrazio euskalduntzeko nik uste dut izugarrizko aurrera pausoa izan dela Euskara Batua. Sagrario Aleman, etxaleku herri ederrean jaioa, Nafarroan. Farmazian lizentziatu zen Sagrario. Euskara irakaslea da, eta baita euskaltzain osoa ere. Gogoan dut, atek Iruñera etortzen zenean, askotan joaten zela liburu joren batekin, asko ez zegoen euskeraz, baina ez dakit gogoan ditut Horixeren Lehoikumia edo Xabiertxo edo Kuliska sortako liburuak. Zeugen gutxi hori saiatzen zen gure eskutan jartzen. Gogoan dut, ez dakit, Bertolda eta Bertoldin uste dut zela, oso zaila egiten zitzaidan, azken batean Bizkaiera zegoen. Orduan, euskara lantzeko kezka hori izan dugula, eta gero gazte batzuk baziren Iruñan hasi zirenak euskara irakatse behar zutela eta hau eta beste, eta hoiekin ere aritu nintzen, eta esan daiteke neurri batean autodidakta, esan daiteke, edo alfabetatzea izan nuela, ez dakit, nire kabuz esan, edo baina aldi berean taldean egiten genuen lanak ere lagundu zidala. Erabaki nuen, neuk nire esperientzian, idatzi ere engo nituela testuak, unibertsitatekoak, euskeraz. Niretzat, apunteak, ez besterentzat niretzakoak. Eta horretarako tresna bat behar nuen. Tresna, eta tresna hori eskaini zidan Euskara Batuak. Ortografia mailan ere, idazkerari buruz, eta erresten du biziki irakurketa, ortografia berdina dugula. Ez dela ez berdintasunik aintzineko mendean izan zen bezala. Eta hori uste dut aintzinamendu handia dela guretzat, praktikoki. Gaur egunean gai gara 7 probintzietako euskaldun landua dutenak euskera batua, zehatz
argi eta ondo komunikatzeko bide bat. Eta hori da, ordutik ona eindan lorpen garrantzitsu bat. Izugarria, ni ustez. Euskara jatorraren heriotza zekarrelakoan, etzeden denak Euskara Batuaren alde. Hirurogeita hamarreko hamarkada hasieran Koldo Mitxelenak argiro erantzun zuen Euskara Batuak eragindako zalantzen aurrean. Gure indarra, nik uste, honetan datza. Gu zenbait lanetarako premiazko den hizkuntza batuaren eredu bat moldatzen ari gara. Eta eredu hori da guztioi eskaintzen dieguna. Hobea naiz makurragoa. Besteek berriz, ez dute deus eskaintzen. Gogor egitearekin aski dute. Atxearen inguruko eztabaida eta garai hartan, eta hori denian agertzen zela pixkat, baina kurioso da, Nafarroan askotan Euskara Batuaren aurka hitz egiten zuten hain zuzen ere euskaraz etzakitenak eta euskararen sustapenaren kontra zeudenak. Eta orduan ikustu gazteak inenak eta euskararen indartzeko zerbait egin nahi genuenok alde egon besterik ez genuen ikustez. Ez du inork esan, nik behinik behin ez. Gure hizkuntzaren batasuna dela soinean daramazan gaitz guztien erremedioa. Besterik dioena, ez da egiazki mintzatzen. Ez da aski gure hizkuntzaren batasuna euskarak iraundezan. Ez urrik eman ere, ez da aski. Baina premiazkoa da. Batasunik gabe ez baitu iraungo, bizigaren oraingo eta biharko mundu honetan. Batasuna eginik ere galdaiteke. Batasunik gabe galdua dago aldez aurretik. Eta hau ez da ene ustela, euskaldun anitzena baizik. Horri esker lortu zen komunidade bat. Hiztun landuen komunidade bat. Landua esaten dut, horrek ez du bestea mespresiatzen. Landu esan nahi dut, konstienteki lan egiten duen hiztunen komunidade bat. Zebenetan dinotzuet, gu hasi ginenien hitz egiten, bazirudien hizkuntza desberdinak erabiltzen genituna, kasik. Eta horrek erakutsi zigun hizkuntza berbera zala, identikoa zala dana, eta aldatzen zana zala, ez erreza. Nabardurak zirela, baina funtzean gauza identikoa zala dana. Hori, Euskara Batuak eman zigun konsientzia hori. Herriaren batasunik ezak ekarri bazuen hizkuntzarentzat, baita hizkuntza idatziarentzat ere, desberdintzea, puskatzea eta azkenean, baita apurtzea, birrintzea eta xeakatzea ere, hizkuntzaren batasuna izango zen, euskaldunon batasunaren seinale eta ondorio. Koldo Mitxelenak garbi zeukan Euskara Batuak denontzat izan behartzuela. Etzela sortu euskara elite baten esku usteko, baizik eta oinarrizko komunikazioa denon artean ahalbidetzeko. Edozein, prosaizkera biluzi, zehatz, zorrotz eta zailu baten jabe izan dadin. Gure generaziokoak, gure belaunaldikoak privilegiatu batzu bizen gara. Bizi izen dugu esperientzia bat, errepika ezina dana. Eta gai izen gara kolektiboki, ez persona bat egondalako brillantea, egon dire olako batzuk, egon dira, eta horren ekarpena dudari gabe bikaina izen da, eta aitortzen dugu, baina izen da gauza kolektiboa. Inorena ez den Euskara Baturik, enuke nahi. Guztiona dena behar genuke, eta ezinean, zenbaitena bederen, ahalik eta gehienena. Eta gu, prozesu horren parte izen gara. Horben esango diazu eta posik zagoz, no? Galdera da, edo erantzuna, nola enaz posik egongo. Protagonista izen naiz. Bat. Baina asko egon dira, asko. Erakundeak, egon dire personak, egon dire taldeak, egon dire linguistak, eta egon ez direnak, eta batez ere erabiltzaile batzuk. Erabiltzaile batzuk, ze nien naiz linguista, baina
autodidakta izena sarlo horretan, behar izan doalako prestatu. Hori da gure ekarpena, azpigitura. Hitzen garrantzia, bada hitzen importantzia ere. Baina, Euskaltzaindiak etxean garrantzi sartu zuenetik, importantzia hitza garrantzia galtzen hasi zen. Euskaltzaindiak ez du sekula esan, bata bestea baino garrantzitsuago edo importanteago denik. Baina, orain badirudi, erdal formatik urrutien ematen duen garrantzi nagusitzen ari dela. Ikasleendako ohartzen ditzen askotan hitzak ze garrantzia zuen. Eskola ematen aritu nintzen Andosilan eta ikasle batek esaten zidan. Ta nola esaten da tomate euskeraz, tomatea. Ez, baino euskeraz. Ba, ez da beste hitzik, horixe da. Baina arek nahi zuen nolabait hitz gaztelania edo beste hizkuntza batekin kutsurik ez duen hitz bat euskararen dako, hau da, neologismo bat edo hitz berri bat asmatu nahi zuen. Garbizale tasuna, esango duke da autodefensa mekanismo bat. Nolabait, zuk zure nortasuna gorde nahi duzu. Eta nortasuna gordetzean, zu desberdintzea behar duzu ere. Desberdina zara, bestela asimilatu egiten zaituzte. Baina desberdina izateko modu asko dagoz. Modu natural bat, egiten ditugu gure albide guztia garatu bide batez guk asmatutako hitza da horretarako bat. Albide bera ere hitz oso modernoa da, baina edonok ulertzen da. Euskeratik esan daitekena, esan dezagun. Baina zientzian baldin banago, eta esan behar badot gisen bosoia, esan behar dut gisen bosoia. Elektron zelan esaten da euskeraz. Elektroi zelan esango da, ahi ba. Orden erdera bezala, ez, erderak esaten du elektron, con acento en la O, eta frantzese elektron, ez pas la même chose, euskeraz, soinu batzuk ez dira erabiltzen. Erabiliko ditugu gureak. Egia da batetik hizkuntzak mugikorrak direla, ondar mugikorrak bezala, eta badutela beren bizitza propioa, erakunde, akademia, gramatizatzaile, garbitzaileen kanpo. Hain barneraino sartu da herrian, erdari itxura edo erdal jatorria duen hitzik euskaraz ez dela erabili behar, non hizkuntza zikinduko ote den beldurrez, erdarara jotzen baita. Luis Villasante euskaltzain burua izan zen, 1970etik 1988 arte. Garbiztalekeria, nora eraman gaitzaken, nahiko zehatz idatzi zuen euskaltzain buru gernikarrak. Hasten zara hitz egiten, mi puntara datorkizu hitz bat, ohartzen zara ez dela behar bezain garbia eta atzera jo behar. Etortzen zaizu beste bat eta berdin. Zer egin? Erdarara jo. Han ez dago horrelako istilurik. Purismoak euskara maite du, eta maitasun horren ondorioa, maiteinoa hiltzera galtzea. Bitxikeria tragikoak. Kezka bere hitzetan.
Bilasantek 1988 urtean argitaratu zuen Euskararen auzia izeneko liburuan daude. Bizitzan zehar idatzitako tekstuen bilduma da. Gure garaian burruka izugarria egon zen horrekin. Ze batzuk oso puristak ziren, eta lehen esan dodan bezala, perfekzio gehiegi ez da komeni, neurotiko bihurtzen zara. Orduen, horekan dau kontua. Eta beraz, hizkuntzak hartzen ditu hitzak beste hizkuntzetarik. Eta euskara bizi izan balin bada ene ustez, baliabide hori asko eta asko erabili duelako izan da. Bestela, aspaldian uste dut ehortziak izango ginateke hiztun gisa. Garbi zaletasuna ulergarria da? Garbi zalekeria ez ordea. Batetik dau, garbizaletasun, garbizalekeria, dau, bi muga dira. Oreka mantentzia zer da nire ustez. Nire ustez da. Euskerazko lexiko sortzeko bide naturalak erabilita, errez eta argi sortu daitezkenien erabili. Ejemplo bat, matematikan eman dezagun, batura, kendura eta hitz horiek guztiak guk asmatua dira. Baina hor, erabili dugu euskerazko lexiko sorkuntzarako bide autoktonoa. Euskal atzizkiak, euskal aditzak erabili, multiplikar esateko, esan den gaiteke hola, baina biderkatu esaten badugu euskeraz, zergatik ez dugu esango biderkadura, edo biderkagai. Eta hori ulertzen dugu automatikoki, baina eskara obsesionatzen garbizaletasun horrekin. Egia da beti esan izan dela, ez da, hitz asko asmatu dela, gainera gaizki asmatuak, eta bereziki, esango nuke gaina, arreta jarritzela lexikoan edo hiztegian, hitzetan. Ez hainbeste joskeran edo ahoskeran, orain hilabete batzuk, euri gixago egiten zuen momentu batean, aita bat eta bere aurra zeuden espaloi batean. Kontuz, dagola putzua. Niretzat hori sentitzen dut euskarazko hitzak dira, baina hor, ez dakit, garbizalea naiz ni. Nik esanen nuke, kasu edo kontuz, putzua dauta edo palsa dauta. Hitzari garrantzi eman bertzaio, baina beste gauza askori ere bai, kontuan izanik, euskaraz ari garela, eta gure zentzu hori edo zen hori mantendu behar dugula. Hamarkada hauetan, egan ezake, hegoaldeeko hiztunen kopurua edo horien indar simbolikoa biziki azkarra da. Eta gertatzen da, eta horrek halako lehize bat irekitzen aldu ipar eta hegoaren artean, gertatzen da, hango erdarazko hitzak gurerat ere pasatzen direla. Gero eta gehiago. Gero eta gehiago, erraiten dugu guk ere, bueltatu itzuliren ordez. Gero eta gehiago erabiltzen dugu boligrafoa stiloaren edo arkatzaren ordez. Edo kotxea autoarentzat edo biribilarentzat. Halako frustrazio bat sortzen alda eta gure inguruko begietan ideia bat, hori ari da emeki sartzen ere, zeinen arabera euskara hegoaldeko gauza bat den. Ez dena gehiago iparaldeko altxor bat. Eta uste dut hori lan jerosa izaiten aldela, ez badugu kasurik egiten.
Langeros, arriskua dakarrena. Galzoria. Etorkizunera lotzen gaituzten hitzak dira. Irabaz zoria, hitz asmatua bezala. Beti ere, irabazte hartugun etorkizunera. Euskaltzaindiaren hiztegian, 39.188 hitz daude orain. Gero eta gehiago, ezagutu nahi aldituzue hiztegira sartutako azkenak? Hiztegian sartu diren azken hitzen artean daude bokata, okupa, manifa, kristorena, mantra, nanoteknologia, paparazzi, piercing, prekaritate eta sindikatuek prekarietate erabiltzen jarraitzen dute, rohingya, transexual, jakun, txat. Txosnagune, 8.000ko, sexu jazarpen, migrante, papergabe, transgenero, sushi, zurito. Baina badakizu zein diren sartu diren azkenak? Friki eta flipatu.